Belea eta iputargia. Ba omen zen behin bele bat-batean agariko arrazoik gabe iputargi bateri segika hasi zen. Iputargia ziztuan zioan egan txoriari ihes egiteko eta arrazoi horrela eman zuen gau guzti-guztia. Hurrengo gauean belea berriz hasi zen iputargiare atzetik, eraso egin eta harrapatu nahian. Eta iputargiak berriz lortu zuen ihes egitea. Baina hirugarren gauean iputargiak belea segika hasi zitzaionean nekearen nekez lehen eginik amore eman zuen. Beleak jateko puntuan zegoenean iputargiak esan zion. Hil baino lehenago utziko didazu 3 galdera egiten. Ados, normalean ez diot inoderi olako aukerarik ematen. Baina laster jan egingo dizut, asike, bai, bota galdera. Orduan esan duzu. Zure elikagai katekoena naiz ni? Ez horixe erantzun zion beleak. Egin ditut ezerzun niri halako erasorik egiteko? Ez erantzun zion beleak. Orduan, zergatik hil nahi didazu? Ezin dut jasan zuk halako distira izatea.